Atletikek goizean egin du lan saioa eta arratsaldean Bizkaia taldearen txanda izan da. Iñaki Saez eta Txetxu Rojo hautatzaileak buru belarri aritu dira partida prestatzen. 19 jokalari deitu dituzte San Mamesen agurrerako. Gehienek partida ofiziala dituzte asteburuan, baina ez dute zita historikoa galdu nahi. Arrobiko hainbat jokalari ikusi ditugu, biharko partidak bati baino gehiagori hainbat oroitzapen ekarriko dizkio eta. Bai, hau gutxakoa partidu betez, apu bete. Ba, zango gu importantea edo berezia, base, da mesa a mesa nazkeko partidu eta, eta bueno, gauza kondo niten gatoz eta, a ber, aldo guen momentu ondo bat pasa, bez? Bueno, ez dakit, azkenengoa izan daiteke katedralean edo hemendik aurrera gehiagotan ikusiko zaitu hemen zuri gorrien artean? Bueno, hori ez dakit, nik badakit bier partidu maitu eta ja oporradeko azera eta oporretan pentsetan nabilo, zike, por ahora, relax.